Euskadiko eta Kanaria uhartetako agintari nagusiek Inigo Urkullu eta Paulino Riberok kezka bera agertu dute. Bi erkidego horien berezitasunari zortzaion errespetua kolokan ikusten dute Madrilgo gobernuaren birzentralizaziorako joerarekin. Eta estatuarekiko bestelako harremana antolatzeko garaia dela deritzote biek ala biek. Batez ere Alderdi Popularra eta Sozialista konstituzioaren balizko erreforma sari direla eta lehendakariak dio kezkaz ikusten dutela estatu eredu berriak herrialde guztien berdintasuna ezartzea. Eta gure planteamentua izango litzateke, aldebikotasunari zintzo izanik, estatua eraiki behar dela berezitasun horiek kontutan hartuz. Hasteko. Kanarietako presidentea bat etorri da. Estatu federal batek eluke izan beharko desberdinak direnak berdintzeko. Y eso es lo que exigimos del gobierno de España. Un estatus diferenciado también. Eta Kanaria uhartek ere berezitasun horiek gordeko dituen estatusa aldarrikatzen dutela, esan du Paulino Ribero presidenteak.